Kaixo, bideo tutorial honetan ikusiko duguna da ikasturte berri bat. Hasi aurretiken taldeko tutorek egin beharreko lan txiki bat. Eta lan txiki hau izango da modulo bakoitzei edo erronka bakoitzei dagozkion irakasleek asignatzea. Hau da, pasadan urteko irakasleen bajak ematea eta irakasle berrin altak ematea. Bai, askotan gertatuko zaigu, eraiketa hau ez dela egin beharrik, irakaslea ez delako aldatu. Zein behar duzu orduan tutorial? Bueno, lehenengo eta behin, adibide bezala, ni bali manaiz informatikako mailako tutorea, nire modulo guztita banan sartuko naiz, adibidez bat ikusiko du zerrin, segurtasun eta erabilgarritasun dute, sartuko naiz modulo honetan, nire kasun, adibideat ikusteko, eta hemen goran daukezue kurtsoko aukerak, eta badauzkezue zeintzuien parte hartzaileek pasadan ikasturteko. Alderatu didazkeu ikasleek, eta dazkeu baitare irakasleek. Ikuste du hemen Imanol Zubiarre, eta ikuste du Andone Maiora irakasle bezala. Ez baldin badu banan ikusi nahi hola, filtratzea dakeu, rola irakasle hartu, eta aterako zizkit, pasaden ikasturteen egontzien irakasleek. Nire lana zer da aurten tutore bezala? Adibidez, Andoni Maiorak aurten modulo hau ez bali eman behar, jungo naiz botoionta, eta zuzenen desmatrikulatukot. Desmatrikulatu aukera, eta listo. Ja baja eman diot, irakasle bat gutxigo modulo honetan. Baina, suposatu, badaula beste irakasle bat, Mikel Etxebeste edo bat emat jarrikot. Orduan, zein behar dut irakasle bat gehitzeko, matrikulatu erabiltzailea jarrikot, hemen bilaketa aukeran jarrikot Mikel Mendibe, adibidez, eta rol bezala, hemen ikusten rol bezala, esleituko jot irakasle rola. Mikel Mendibe, irakaslea, matrikulatuko erabiltzailea, eta listo, prest deu ikasturte berriako modulo hau bi irakaslekin. Eta horrela, banan, modulo guztiekin jokatu beharko deu tutorek.